Iepa lagunak, gaurkoan ere Eurobelori helduko digu eta zer esan gogora ekarriko dizuegu Iruña Arantza Biana aldetik Eurobelo lehena eta hirugarrenarekin batera etorri ginela eta ondoren hainbat ibilbide probestu ditugula, besteak beste Eurobelo hirugarrenari helduta Orbaitz eta alderaino ere heldu garelako, baina izue arna sartu eta berriz ere hiriburu zaharrera buelta hartuta. Oraingo honetan esango duzue, norantza garamatza Eurobelo lehenak batira. Oraingo honetan Plazaola bide zaharra hartuta, trenbideak utzitako arrastoa berrartuta Irurtzun aldera egingo dugu gaurkoan. Zeharkatuko ditugu Iruña noski eta Iruñako auzoak atzean utzita pixkanaka Sarasa, Sarasate eta nola ez Irurtzun. Aizue badakizue Plazaolak Leitzarango atariraino eramango gaituela. Eta nahi izan da, baita haratago ere, baina gaurkoan, Iruña, Irurtzun. Goazen! Iepa! Iruñatik Plazaolaren bideari helduko diogu gaur. Leitzarango mineralak garraiatzeko garai batean sortutako bide ferreoa, garaiko garraio garrantzitsu izan baitzen eta ederra ere bai. Joan den mende hasierako argazkiak ikusita zur eta lur gera zaitezkete. Plazaola desagertu egin zen tren gisa, baina bideak hor segitzen du, baina Plazaolako bide honetan nondik igaro oteko gara. Zer diote Plazaolako egungo bide berdeko arduradunek? Arratsaldeon esango dugu? Bai. Lauterdiak jartzen du, noizko ordua da, noizko ordutegia, azken urtez? Nik uste azken urtean izan zela 1953. Hor ja kristonu oldiak esan genituen hemen, eta hainbat gauze, bai trenbidean, bai geltokitan, momentu horretan dana bertan bera gelditu zen, uholde horiekin, eta handik aurrera ja, trena bera ere gelditu zen, beten egin zen. Hainbat trenbide martxan izan ziren, ezta, garai haietan, Nafarroa Gipuzkoarekin, Nafarroa Arabarekin, Nafarroarekin, ezta? Egia da gaur egun bide berde bilakatu direla, asko behintzat, eta Plazaolarena
nik esango nuke bereziki ezaguna dela, lehenengotarikoa ere akaso. Bai, hoxe da. Eta antzematen zaio, ez? Nolabait baditu bere zerbitzuak, erabilera ere pentsatzen dut. Alaxe da. 2000 urtean, lehenengo zatia berreskuratu zen, bale? Eta aurten, 24 urte pasata, ja berreskuratu egin da azken zatia. Eta guztira, Nafarroan ziren trenbideko edo trenbide zaharreko 55 kilometro, bide berde bezala berreskuratuta daude. Nafarroan badira beste bide berde batzuk, horretan ari dira, batzuk oraindik ez dira bukatu. Nik esango nuke zera da, Basko Navarro eta Baztan Bidasongoa ere dela, biak direla gehien garatu direnak ere, Plazaloarekin batera. Baina Plazaloan badauke goi askarmendua honetan, ja dira 25 urte, 30 urte, ja Partzuergoa jaio zenetikan zera da sustatzeko zuzen ere trenbidearen berreskurapena. Eta oso ongi kokatuta gaude, jendeak ezagutzen gaitu, bai Euskal Herrian dudarik gabe eta bai kanpoan. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren egoek sentimentuzko bertsoen atzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardade josia, itzen lioa iruten, bere barnea irauten, oinaz ez ikazia. Iruñetik abiatuta bagoaz aurrera Eurobeloren aitzakian. Eta Iruñetik abiatuta Berriozar, Aitzoain, Berriogoiti zeharkatuko ditugu ingurune urbano zenbaitzu. Baina argi ze berehala aldatuko da paisaia eta deigarri egingo zaizue besteak beste romanikoaren arrastoa. Eurobelo ere ezagutzen hasiak dira inguruko herritarrak eta izue esperientzia interesgarria da Eurobeloren bazterrean topatutako herritarrek bide berde edota bizikletarentzako prestatutako bide europear honi buruz duten iritzia jasotzea. Kaixo, zer moduz? Haupa, ongi. Añezkarren gaude, biztan da, Ipika gunean. Ipika eskola, bai. Ipika eskolan. Pentsatzen dut urte osoan zer, gauza hainbat izango direla, udaran kanpamenduak, eta gero urtean zer egiten duzu, zein da zuen lana hemen? Pues hemen, pertsona batzuk bagara irakasleak, eta beste pertsona batzuek egonen dira hemen zaldiak zaintzen, pentsua ematen, edo paja eta. Eta, ni orain aurten etorri naiz udan, kanpaldiak egitera. Eta, ikusten den bezala, zaldiak nahiko onak dira. Eta, hemen normalian etortzen diren jendea txikiak dira, 5 urtetik, gazteak, 5, 6, 7, batzuek handiago dira, 15, 16 urte. Eta hemen. Eta zaldian edo eta potxoketan hor ere bereizketa egin barra dago, ezta? Ziur baten batek ez dakila ondo bereizten, akaso? Ze animalietaz ari gara Ipikaz hitz egiten dugunean? Zu nola bereizten dituzu? Teknikoki? Zaldia. Denak zaldiak. Denak zaldia. Bai, hau ere. Nire txakurra. Oso ongi. Esan genezake, adin guztietako jendea etortzen da? Bai, noski. Kanpaldiak gazteak etortzen dira, baina gero adibidez kurtsoan zehar, baita ere etorri aldira helduak edo zein etorri ditzake. Zu gomendatuko zenuke, aipatzen dute gainera kirola ariketa izateaz haratago ere buru osasunari ere laguntzen dio, ezta? Bai, pila bat. Gainera,
Bueno, ni adibidez ez naiz irakaslea, baina pues, poniekin edo potxokekin. Bai. Baina oso gomendatua dago hipoterapia esaten dela, ekinoterapia. Adibidez, pues, minusbaldiaren bat edo daukaten pertsonekin, pues, oso gomendatua dago pues, hori buruarekin, oso lasaiten, Lasaigarria da, ezta? Bai, pila bat. Konektatzeko, ez? Nolabait Bai. konexio hori gauzatzeko. Konexioa animaliakin, baina gero askotan guretzat deskonexioa munduarekin. Ados. Gomendatzen diozu, beraz? Beti. Bizikletaz gertutik pasatzen denari, gomendio egingo zenioke, bertaratzeko? Bai. Baina kontuz bizikletekin. Oso animali honak dira, baina baita ere, agian. Bai, baina bizikleta kanpoan utzita, ezta? Hori da. Kanpoan utzi, jeitsi eta, bueno, ja bez, hemen lasai daude. Bai, ederki. Lucia, mila esker. Oie, ongi pasa. Bai, ondo izan, zuek ere bai, eta segi ondo lanean. Ondo izan, beste bat arte. Aio! Plaza Olako bide berdearekin bat eginez, Irurtzun aldera aurrera segitzen dugu. Eta argi ze toki interesgarriak aurkituko dituzue bertan. Eta herriei aipamena eginez, aurrean izango ditugu Sarasate, Saratxa, autobideak atzean utzitako errepide zaharraren alboan duen bide zaharragoagoaren inguruetan gordetzen diren herriak, baina baita hainbat kontu interesgarri ere. Ainezkarren esate baterako, ez genekien Nafarroako akaso zaharrena izan daitekeen hipika ere bertan aurki genezakela. Hombre,
Zer moduz? Oso, ondo, eta zu? Nolata, zu hemen Iruña herrian, okerrez banago Eurobelon barrena, ezta? Gaurkoan bai. Eta zure etapak gainera gureak baina luzeagoak dira. Irundik, onaino etorri zara? Gaurkoa bai, batzutan gustatzen zaitola paliza batzuk hartzea, eta bueno, horrendikan, fuelle pixkatu handikan badakagu, gasa pixkatu handi badago, eta bueno, pues animatua, eta batzutan atetzen nahi zuezeko 7, 8, eta venga, ba. Atope gota, bai. Beraz gaur, tren txikia zena, eder bidea... Bai, eta gauta naiz, Irundik atera naiz, eta gero hor Behobia auzotikan, ja, muga, iparraldeko mugatikan ez, hor dazten da ja, bidegorria edo, ditzen dena, Elizondoraino di joana, tren txikitorena, bidasoako bidegorria, ez bide berdea. Eta hor, konsideratzen da gaur egun ja hori Eurobelotzat hartzen da edo, ez? Eta gero handik, Donestebera? Handik handekazu, 40 kilometro Donestebera, nahiko laua da, eta oso polita tunelekin, eta hori urtean zer ere eskotan egiten dut ere. Zenin mugitzen az eskotan Irundikan Iruñara, eskotan egiten dut ibilbide hori. Eta, bueno, hori gomendagarria jendiarentzako, laua delako, eta tuneletan eta argia eraman hori bai, baina polita da ibaiaren ondotikan jutia eta freskurakin, eta bueno, eta jende asko dabil, hitz egiteko aukera dakazu jendeekin, orduan tramo hori oso gomendagarria Irundik Donestebera. Edo zein kasutan paisajeak aldatuko dira, ezta? Soroetako koloreak, bueno, basotik sorora, lautadara, antzematen duzu aldaketa hori? Hombre, Irundik Iruñara izugarrizko aldaketak, eta azkenean eguraldia o klima edo desbaldatzen da baita ere. Aldatzen da asko Isurialdeko muga deitzen dena. Isurialdeko muga dakagu adibidez Belate Gorostietan, Ireber dagoela lekun berritikan, hor dena da Saioa mendiak ere egiten du Isurialdeko muga. Torren hori da teilatu bat dezela, Isurialdeko mendio horiek osatzen dute muga bat, ezta? Eta iparraldean mendio horietako iparraldean eurie jotzen dunean, hori dijoa bidasoara eta Kantauri itxasora. Eta Isurialdean hegoaldean, ja dela Ultzama adibidez, ja horko urak juten dira ja, Ebrokin eta ja Mediterraneo aldera. Horregatik Isurialdeko muga, horre markatzen du asko, barrera bat bezalakoa da Belate, Saio hau dena, Ireber, Lekunberri hau dena. Eta hor nabaritzen da, klima bereizketa Isurialdeko muga horretan. Askotan dugu alde batean Lanbroa, eta beste aldean eguzkia. Hori bihaizpeko muga horretan ere askotan antzematen da, hori Aizpidez joan ezkero. Bai, hori Isurialdetik oso gertu dago. Lekunberri hori Azpiroz, gero Tolosa, Tolosatik joten bazea Azpirotzen markatzen du, eta Lekunberri Azpirotzen justo pegatu. Orduan bai, bihaizpen hor nabaritzen dela aldaketa hori. Eta beti iruntzun indik Iruñera ja, eguzki gehiago, temperatura gehiago, Isurialdeko muga hori oso berezia da. Gu pixkanaka arantza joango gara. Zuek alderantziz egingo dezute. Iruñatikan... Gu beste norantzkoan bagoaz arantza. Eta, haizu, bazenekien Eurobelorekin Europan izugarrizko zeharkaldeak egin daitezkela, zuk badakizu bizikletaz munduan zer ibiltzea zerren, ez da? Bai, nik Eurobelo ez dakat egina, eta gauza horiek... Egizara egiten. Zati batzuk egiten ari naiz. Bai, kasik jakin gabe ere nahi gabe. Baina bai, nik izan naiz. Lehenengo bukatuko dugu tramonekin, esan dugu, tren txikito, Donestebera, gero daukagu Belatetik pasatzeko aukera, baina Eurobelo dijoa Gorostietatik, Beintza Labaien. Bai, portu ederra, ez da? 23 kilometro Donestebetik 3 zatietan banatu, lehenengo Labaienera 10 kilometro, gero Saldia zen beste Maldaba bada, eta gero azkeneko politxena eta gogorrena, Gorostieta mendatera. Gogorra da, oso politxa eta udan itzal asko ditu, eta nabaritzen duzu kasi Pirineotako sentsazioak hemen Euskal Herria, hemen metxe bertan, ez? Eta gero ja aldapa bera da Jaunsaratx aldera, eta gero hortikan ja nebadezu hartu Birutzunera, edo, pixka bat Ultzama aldera, edo, ja... Txaleko inguruan, putzu ederra ere bada? Dago Jaunsaratx inguru hortan gertu, dago putzulu bat, hor bainatzeko tegokia, eta... Ederki, beraz, hiriburu zaharrerantz bidean harrapatu zaitu? Hori da. Eta gero azkenean gutxi nekatu erantza denez eta hemen eskabara mendirego. Oso ondo, pues eskabara bidean ere gure animo guztiak guk ere aurrera segituko dugu gure bidean. Berriz ere, topo egingo dugulakoan, Aitor? Eta animatu benetan merezi dula, adiez nik egin dudana, bi etapatan egitea, lasaiago hartuta edo... Bai, gure martxa lasaiagoa da? Zumbilan adibidez bada baita ere, kanpina, eta hor ere loi egin izan dudenik. Eta, bi etapaten eginta beti gomendagarriago, ez? Ederki, zure aholkuak beteko ditugu, aurrera segituko dugu era. Zonda izan nahi? Beso, no! Venga, jo! Logeletako sabaiek hitz egingo balute, esan ezetz esan baina
berriz egingo nuke. Inoiz egin dudan bidai luzena, itxaso gorriko olatuetan, ibili naiz ibili hego haizetan, kasko bat buruan eta bionetan. Erori naiz erori burua ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan gu geu garena. Iruña eta Irurtzun arteko ibilbide ederrau Itzako udal mugapetik igarotzen da. Guliako biaduktuan nabarmendu genezake, 17 harrizko arkuz osatua, baina izue bideko herri guztiek dute bere xarma eta bere ukitua. Sara txaten esaterako edota erizen aurkitu ditugu txoko ederrak, eta argi ze Irurtzun aurretik Saratxa izango dugu erreferentziazko gunea. Tira, bidean barrena, egia aitortuko dizuegu, bide hauek azken batean gaur egungo bizimodu urbanoarekin oso alde batera geratu zaizkigunak dira. Eta jakinda ere plaza olako bide berdea egon badagoela, ahaztua genuen Iruñetik abiatuta nahi izan ezkero, kostalderaino ere heldu gaitezkeela, Leitzaranen barrena. Tartean izango dituzue Irurtzun noski plaza ola Biaizpe mendialdea. Aze inguru ederrak, noski baietz. Gauzoinean ez daukat pixurik, helda zartzu bitartean eskutik. Gaur bihotzak ez dauka izurik, askatu dute eta Benetan nina naizena. gu geu garena. Gauzoinean ez daukat pixurik, helda zartzu bitartean eskutik. Gaur bihotzak ez dauka izurik, askatu dute eta gauzoinean ez daukat pixurik, helda zartzu bitartean eskutik. Gaur bihotzak ez dauka izurik, askatu dute eta Benetan nina naizena. esan ez esan baina berriz egingo nuke. Ubiok jolasten ezagutu
Iepa lagunak heldu gara gaurkoan Irurtzundik. Gaurko agur hau edo gero arte hobe esan da, izan ere, Plazaolaren bide berde honek aurrera bagaramatza eta Leitzaranen barrena joateko asmo osoa dugu, baina hori datorren saioan izango da. Gaurkoan agurtu aurretik baina bitxikeria bi gutxienez, izan ere, Aizkorbe inguru hauetan egonda ere, atzean dugu bi aizpe ezaguna, pasadizo historikoa eta garrantzitsua. Badakizue, bere gailurretako batean Aixitako gazteluaren arrastoak ere egon badaudela, Aixit arte ere deitu izan diola bat baina gehiagok azken garai historikoetan. Badakizue, zatozte, arakatu historia eta ezagutu gertuan ditugun paraje zoragarri hauek eta pasatako garai historikoak baitaren noski baietz. Esandakoa, gaurkoan, Plazaolaren bide eder honetan Irurtzungo atsedengune zoragarri honetan agur esango dizuegu, baina aurrean duguna ere eder askoa da. Hori, datorrenean izango da. Ondo izan, laster arte.